herri agintariok eta udaletxe, aldundi eta gure jaurlaritzako ordezkariok ongitorriak Oronara, Elektra Vitoria Oronara. Hau da gure Arabako injarreko enpresa, Orona, Elektra Vitoria, 1973an sortuta, eta 2018an gure taldean sartu zana, kooperatiba, eta benetan arro gaude, zer hau da gure Orona taldeko lantegi, erreferentzikoa, guk Hernanin gaude eta Jundizen gaude. Mundu mailan 2 lantegi dauzkagu, eta benetan asko posten gaitxu hori, hemen egotiak, eta zuek euskeraren ekimen hontan gaina bertan egotia, beraz, benetan gure esker ona. Esan nahi nuke oso motzean, Oronak, bizkak gure dimensioa eta hitz egitea nahiko nuke, 2 datu emanaz. Lehenik eta behin, Oronak, 5.400 pertsonak egiten ditugu gaur, talde hau, 12 herrietan gaude, gure zerbitzu osoarekin, hau da mantenimentua ematen, instalazioak egiten, Europa mailan, eta 1.700 bazkide gera kooperatiban. Gure datuen arabera, gu gea mundu mailan 10. enpresa elebazioan, ez da gutxi, elebazio igogailu enpresa asko daude munduan, bai? Europan 5. era eta gure borondatea da erreferente bat izatea. Piskat hori da gure helburua. Eta nik esan nahi nuke pertsona jarri ditugula guk ere helburu, pertsona dira gure helburu, eta horregitikan markaren aldaketa bat egin berri dugu. Getting Closer da gure leloa momentu honetan, hau da zugandik gertu, gertutasun hori erakutsi nahi dugu, eta jarraitu nahi dugu gure enpresa gizarte modelu eredu hori nahi dugu baita ere esportatu kanpora eta bertan dauzkagun enpresei. Balioak, nik uste geroz eta importanteagoak diela enpresa batean, eta gure enpresan, ez dago zalantzarik ere, proposamenak dira gaur egun, nik uste merkatuak eta gure bezeroak bilatzen ari diana. Gure proposamen argila da, eta da konpromesua eta herriarekiko degun errotasuna. Euskadin ditugu gure lantegiak, eta hemen jarraituko dugu lehiakortasuna bilatzen, noski, baina, ilusio handiarekin gure erronkak hori. Bermatzen, bentzen, saiatzen, ondoen pasatzen. Besterik anez, Olatza Gorriari emango diotitza orain, Olatza Gorria da Oronan euskera taldeko arduraduna, Elektra Vitoria Oronan, eta, hitza zuria da, Olatz. Eskerrik asko. Egun hon, eta eskerrik asko tortzeagateko guztioi. Ni pixkat labur kontatuko zuet gure bilbidea, Elektran hasi ginenetik, Elektra Vitoria enpresa bezala orain Orona garen hontan, gure bilbidea, euskeraren gure bilbidea, bai. Lehen aipatu bezala peio, 73an sortu ginen Elektra Vitoria kooperatiba bezala. 2006an sartu ginen Orona taldean, eta 2018an ja Orona gara, bi kooperatibak elkartu ginen. Elektra Vitorian 2005 hartan, urte batzuk, sortu zen euskera batzorde ofiziala, esan genke. Aurretik zeuden baita ekimen batzuk, zegoen sensibilitate bat euskararen inguruan, zegoen hor gogo bat zerbait egiteko, lantalde batzuk zeuden, baina era instituzionalizatu ofizial batean 2005an hasi ginen. Handi gutxira, Orona talean sartu ginenean, jarraitu genuen pixka gu Elektra Vitoria bezala, gure kabuz, gure euskara planekin, eta Orona bere euskara planekin. Gu hemen Araban zentratuta, eta pixka beti bilatu izan dena da, plan parte-hartzaile bat izatea, plan kontsentsuatu bat izatea, eta plan errealista bat izatea. Egiturak sortu genituen, euskera batzorde bat bageneukan, zuzendaritzak, kontseilu errektoreak eta sozialak parte hartzen zutena, eta batzorde hortatik proposamenak egiten ziren, pixkanaka pausuz pausu, pausuak emateko euskararen sustapen honetan, bai. Asiatik esan genuen, Araban gaude, gure realitate sozioekonomiko, soziolinguistikoa da dana, baina kriston gogoa genukan pausuak emateko, eta orduan esaten genuen pixka modu natural eta progresiboan integratu nahi genuela euskara gure harremanetan, bai barne harremanetan eta bai kanpo harremanetan. Lehen esan bezala, 2018an elkartu ginenean Oronarekin, daia kooperatiba bakarra garenean, bi euskara planak ere uztartu ziren,
Orona bezala euskara plan bakarra daukagu, baina lan zentru bakoitzean tokian tokiko errealitatea kontutan hartuz, bertan eukitzapenak egiten ditugu eta bakoitza dauka bere lurraldeko euskara plana. Piskat, bai elektrabituren da bai oronan, barrura begirako plana izan da, langileon arteko sustapena izan da, baina baita beti kontutan izan dugu alden neurrian guretik edo ekarpena egitea inguruan baita, ez? Piskat, ekarpentxo hori egitea, eta piskat hor kokatzen dugu baita Lanabes ekimena, Aldundiaren agerkipean sortu zen lor sozioekonomikoan euskara sustatzeko eta bultzatzeko, hasiera-hasieratik bertan gaude, eta piskat hor kokatzen dugu. Eta gaur aurkeztuko zaizkigun proiektuak ere piskat hor kokatzen dugu, ez? Piskat delanean eta elkarlan horretan, uste dugulako horre bakoitzak beretik badaukazela ze emana. Eta, piskat, hori da oso lagur kontatuta, hori da gure ibilbidea. Piskat bi mezurekin bukatzea gustatuko litzaidake, 2005an Orona taldean sartu ginenean, hor esaten genuen, piskat gure eslogana izan zen, elkarrekin urrunago. Bai uste dut baita euskararen sustapen honetan, balio digula mezu horrek, ez elkarrekin urrunago azken batean, elkarlana behar dugu indarrak batzea, eta postu eta erronka serio hiltzea, ez? Elkarlana behar dugu, eta gaurko proiektuek hor kokatzen dira baita. Eta gero bestetik peiok aipatzen duena, ez? Oren gure marka berri honekin, getting closer erabiltzen dugu, elkarren gandik gertuago, hurbilago, nola ez, gertutasun hori hizkuntzak ematen dugu baita, ez? Orduan, azken batean hori da bilatzen dugun, ez? Norberen albukoarekin, egunerokotasunean, lanean, euskaraz hitz egiteko aukera edukitzea, besoarekin euskaraz hitz egiteko aukera izatea, eta, piskat gertutasun hori, uste dut importantea dela baita. Eta, besterik ez, gure partetik, piskat gonbidatzea baita, gainontzeko Arabako enpresei, elkarlan honetan, elkarrekin parte hartzea, erronka potente hauei hiltzea, eta, elkarrekin asko daukagula egiteko, ez? Eta besterik ez, piskat. Ondo, eskerrik asko latz. Hitza emango diogu orain Lexuri Ugarteri, Arabako Foru Aldunditik, Euskara Departamentuko eta Gobernu Hilekiko zuzendaria. Halaxe da, bai. Hitza zuria da. Egun on guztioi, eta eskerrik asko prentzaurreko honetara, hurbildu zaretenoi, eta noski mila esker, gonbidapenagatik. Plazer handia da horrelako enpresa handi, txikitasunean handi den enpresa batekin bat egitea. Aurreko astean bertan, Lazarragasarien 6. edizioaren berri eman genizuen. Orduan esan bezala, egoera aldeko denean, bultza egin behar bada, are gehiago egin behar da, egoera zailagoa denean. Atzera urratsik ez egitea, aurrera egitea baita. Sariketa inoiz baino premiazko izan daiteke aurten, horregatik, ohi bezala, sarituko dira bai entitateak eta pertsonak ere, biak eskutik beharrezkoak dira eta. Baina gaurko prentzaurrekoa lankidetza baten fruitu dela gogorazi nahi nuke. Mahaian biltzen garenok, eta hortze aurrean ere ditugunok, nork bere zereginak eta helburu espezifikoak izan arren, jakin dugulako denok ukitzen gaituen egoera batean indarrak bildu eta programa aberatsago batean elkartu behar dugula. Lagungarri izan da, noski, Eusko Jaurlaritzaren, hizkuntza politikarako sailburu horretzatik, egin zen arlo sozioekonomikoaren euskararen diagnosia eta jarraian zehaztu zuen plan estrategikoa. Arabako Foru Aldundian, Lanabes lan mailan 2019an sortu zen ekimenari esker gaude hemen nolabait izateko. Izan ere, Araban 50 langilez gorako enpresetara jo genuen euskararen sustapena zuten jarrera eta premia ezagutzeko. Lanabes lan mailaren bitartez egin zen galdetegitik ateratako lagina baliagarria izan da. Izan ere, 178 enpresekin jarri ginen harremanetan, eta 59 enpresek erantzun zieten galderei. Hau da, 3tik batek. Oso datu esanguratsua Araba bezalako herrialde batean. Lehenago esan dudan bezala, entitateak eta pertsonak beharrezkoak direnez, gero, lankidetza honen bitartez, Arabako enpresei zerbitzu tekniko bat eskaintzean datza. 160 orduko poltsa bat aholkularitza eman eta aldaketak kudeatzen laguntzeko. 40.000 hitz itzultzeko beste poltsa bat. 2 ikastaro tekniko eskainiko dira noski, mezu elektronikoak euskaraz idazteko,
eta telefonoz euskaraz hartatu ahal izateko. 20.000 euroko poltsa bat enpresei aldaketak finantzatzen laguntzeko. Honez gain, enpresa ordezkarien arteko foroa praktika komunitatea sortuko da. Taldea osatuko dutenen ezagutzarekin eta egunerokoan ematen dioten estrategiak eta programa konpartituz arian arlo sozioekonomikoan ere, euskaraz lan eta bizi ahal izatea errealitatea izan dadin. Gizarte innovazioan ari diren enpresak gaur egun euskara zertatzen hasi dira. Erantzunkizun soziala haizea bezala zabaltzen den izaera dela erakusten dute. Arabako gizartearen 48,2% euskaraz ulertzeko gai da. Araban eman den aurrerapauso handia den seinale. Belaunaldi berriak, eskola prozesua euskaraz egiteko gai izan badira, arlo sozioekonomikora jauzi egitean bitartekoak eta baliabideak eskaintzen jarraitu beharko dugu. Izan ere, pertsona ekintzailea, aitzindaria, gaztea, etorkizuna, kontzeptuak elkarri lotuak doaz zarri askotan. Gizartearen bilakerari erantzuten diotenez gero eta herritar elebidun gehiago dituen herriak gero eta aukera gehiago bermatu behar ditu euskaraz aritzeko edozein izan da ere esparrua, eta kasu honetan arlo edo esparru sozioekonomikoan noski. Aldarrikatu eta indarren jarri nahi dut, Araban ere hizkuntza kudeaketa egokia garatzea enpresetan ere. Eta besterik gabe, ni neure hitza bukatzean, oraintxe bertan Iñaki Gurtubairi emango nioke hitza, bera dakizuen bezala Gasteizko udaleko euskara arloko zinegotzia da. Iñaki, ondo baderitzozu, tokia itziko dizut, bai? Zeuen. Egunon denoi, ezer baino lehen eskerrak eman behar dizkiot Orona enpresari, alde batetik anfitrioi modura ekimen hau nolabait harrera egiteagatik, eta nola ez, Orona begia esan enpresa modura ere euskararekiko sentsibilizazioan, euskararekiko jarreran oso eredugarria delako, denok ezagutzen dugun bezala, alde batetik eskerrik asko Orona enpresa eta hemen Gasteizen Elektra Vitoria enpresari. Udalak 2006 urteaz geroztik Gasteizko udalak lanean jardun du hiriku merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuen alorrean euskararen erabilera sustatzen. Proiektuek 3 ildo nagusi izan dituzte. Alde batetik enpresarien eta langileen sentsibilizazioa landu egin dugu, beste aldetik baliabideak eman ditugu, diru laguntzak, aholkularitza, itzulpenak, euskarri ezberdinak, eta hirugarrena lana aitortzea eta agerian jartzea esan nahi dut. Establezimenduen eta enpresarien praktika onak saritu egin ditugu, eta aldi izan dugu neurrian nabarmendu egin dugu, agerian utzi egin ditugu. Aurreko 2 urteetan langintza hau, lan hauek, Gasteizen bai izenburupean egin dugu. Eta Araban bai izenburupean. Udalak oroar txikikasko merkataritza izan du helburu. Establezimendu txikiak eta ertainak. Neurri handi batean adostasun bat lortu dugu erakundeen artean eta industria alde batera utzi dugu udalaren ikuspuntutik eta Eusko Jaurlaritzak edo aldundiak nolabait landu egin dute arlo hori, ezta? Nolabaiteko banaketa gertatu da instituzioen artean eta guk bereziki negozio txikiak, enpresa txikiak, enpresa lokalak landu egin ditugu. Oraingoan bada aldaketa bat, ekimen hau, lanabez ekimena, aldaketa bat dakar, ezta? Alde batetik, 3 administrazioek gure indarrak batu egin ditugu, arlo sozioekonomikoan euskararen erabilera indartzeko. Guretzat bada jauzi bat, bada jauzi importante bat, eta ziur gaude opar bat izango dela. Hemendik aurrera lan egingo dugun 3 erakundeen arteko harreman hau berria. Eskerrik asko. Oain Mirendo baran, ez da? Egun on guztioi, eta eskerrik asko Oronari ere, gaur posposik etorri gara Gasteizera, eta egia esan, mundu osoan erreferente dan eolako enpresa batek euskera izatea barneratuta, eta euskera erabilera planetan eta izatea erreferentea, guretzako oso importantea, ez da? Hemen traktore lanak egin ditzakezuelako eta egin behar dalako. Aipatu du lezurik, ez da, baina aipatu nahiko nuke berriro Arabako egoera soziolinguistikoa. Askotan, Arabari buruz hitz egiten dugunean, era negatibo baten hitz egiten dugu. Eta azpimarratu nahi dut, Arabako biziberritza prozesua eredugarria izan dela eta dala. Une honetan, 25 urtetik berako gazteen, 11% euskalduna da.
elebiduna da. Eta ehuneko 17 ulertu egiten du euskaraz. 30 urtetik berakoen artean, 75 baino gehiago da euskalduna. Beraz, gazteak elebidunak dira, eleanitzak dira, eta helburua izan behar da, bai enpresena, gizarte erantzukizunagaitik, koronak erakusten du gizarte erantzukizuna, hitz egin dute, balioen inguruan, eta gizarte erantzukizunagaitik zabaldu behar dira bideak eta arnasguneak jente gaztea, lanera sartzen danean eta enpresatara sartzen danean, bere hizkuntza propioan ere, eta ikasitako hizkuntzan, gure bi hizkuntzetan lan egiteko aukera dutelako, izan behar dutelako, eta horretarako enpresa asko eta asko diraia, horretariko bata, ari dala, aurrera pausuak ematen. Beraz, aprobetxatu egin behar dugu egoera hau, eta Jaurlaritzaren eta gainerako erakundeen arteko lankidetza ere azpimarratu nahi dut. Kasu honetan, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko udalak lan ikaragarri bat egin dute, beraiek ezagutzen dutelako, inok baino hobetoen, bere herrialdeko egoera, bere herrialdeko enpresen ezaugarriak, eta buru belarri sartu dira proiektu honetan Jaurlaritzarekin batera. Jaurlaritza nola ez Aldundiarekin eta udalarekin batera eta bertako enpresekin batera egin behar duena da lagundu arnasguneak sortzen gazte hoientzako eta gazteak ez direnentzako ere. Gaur egun ez da posible hizkuntza kudeaketarik gabeko enpresak aurrera egitea. Zuek oso ohituta zaudete, hizkuntza diferenteak kudeatzen, ingelesaren kudeaketa egiten duzue, gainerako hizkuntzan kudeaketa egiten duzue. Orduan alde horretatik abantaila ere badaukazu, ez da? Euskararen kudeaketa ere integratzea eta berneratzea posible da eta zuek dakizue inok baino hobetoen hori egiten. Orduan, azpimarratu nahi dut erakundeen arteko lankidetza, eta gero zelan lankidetza hori, guk Jaurlaritzan esaten duguna auzolan hori, zelan burutzen ari garen gizarte eragileekin ere. Hau da, Lanabes proiektu hau edo ekimen hau, kasu honetan noreiken egingo da, Araban, Euskara Biziberritze prozesuan buru belarri lanean ari diren AEKS eta bai Euskarari elkarteekin. Eta hori da bidea, ez da? Arnasgune berriak bilatzea da Jaurlaritzaren helburua, kasu honetan ekimen hau guztia dago ardaztuta eremu sozioekonomikoko planean, hurrengo urteotarako daukagun planean, eta hori da gure helburu nagusia. Enpresa gehienetan, ahalik eta enpresa gehienetan, hizkuntza kudeaketa, ez da bi hizkuntzan baina, hizkuntza kudeaketa desberdinen desberdinak ondo bideratzea eta aukera ematea, hizkuntza akademiko lez geratu ez daiten euskara, ez da? Aukera ematea euskaraz lan egiteko ere hainbat gazteri eta gazte ez direnei. Beraz, aipatu nahi nuke hori, ekimena beraz 50 langiletik gorako enpresei zuzendua, horiek zerbitzu tekniko bat izango dute, eta Jaurlaritzak eta aldundiek eta udalek dituzten tresna guztiak eskainiko zaizkie, bai deialdiak, deialdietako sarbidea, bai itzultzaile neuronala, gaur egun doainikoa dana, publikoa dana, eta hainbat tresna gehiago, eta gero bigarren ekimena foro bat, ez da, Lanabes foroa, eta hor elkartuko dira enpresa desberdinak, eta hor jarriko dira mahai gainean ditugun praktika onak, eta onaren kasuan hemen traktore lanak egiteko, eta uste dut eskaintza ona izango duela. Eta bukatu nahi dut mezu horrekin. Gaur egungo enpresek gizarte erantzukizuna, sinisten badute gizarte erantzukizun bat badaukatela, hizkuntza integratuta izan behar da. Oda, bi hizkuntza ditugu herri honetan, ikaragarrizko ahalegina egiten ari gara, hezkuntzan, nahi dut azpimarratu Arabaren kasuan hiztun berriak direlako familia gehienak eta gure gazte gehienak egin duten ahalegina euskara ikasteko, egin duten ahalegina gurasoek gazteak euskaraz hezteko, eta uste dut guztion artean merezi dutela beste esparru batzuk irabaztea. Araban frogatu dalako euskaraz bizi nahi duela jenteak. Euskaraldian esaterako milaka eta milaka herritarrek hartu dute parte, erabileraren aldeko apustu sendoa egin dute, beraz, ez dezagun utzi, hizkuntza akademiko lez, eta irabazi ditzagun esparru diferenteak euskaraz bizi ahal izateko. Eta Araba izatea
kasu honetan, olako ekimen bat aurrera daroan, herrialde bat eta orona bat, ezta, Jundizen kasu honetan izatea enpresa bat traktore lanak egiteko, guretzako oso importantea da. Beraz, animo eta jarraitu euskara sustatzen.